oinetakoak jantzita, makila eskuan. Aldu zuen laizperenik jango duzue, Paskoa baita, hau da jaunaren igarotzea. Gau hartan, ni Egiptoko lurraldetik igaro naiz, eta Egipto lurraldeko lehen guztiak hilko ditut. Bai gizonetan, bai aberetan, eta Egiptoko jainkoei berena emango diet. Alanik jauna, zaudetene etxeetan odola izango da zuen ezaugarri. Odola ikustean, aurrera igarriko naiz, eta ez da zuenean eriozik izango. Nik Egiptoko lurraldea jotzean. Egun hau, horrekarra izango duzu eta jai handi egingo diozue jaunari, zuen delata handietan. Betiko jai egun egingo duzue. Jaunak esana? Eta gerrian zeudan eskuza
elkarrekin afaltzeak, otorduak egiteak, adiskidetasuna, gertutasuna, giro ona adierazten du. Eta ohartzen dira Jesusen ikaragarri estimatzen zituela momentu horiek. Etxe askotan, jende askokin, bere ikasleekin, bere adiskideekin, ezkontzatan, askotan ikusten dugu evangelioan otorduak egiten. Eta, seguru asko, halako giro errak sortzen. Esan genezake oso gauza importantea da, horrek elkartzen nahi gaitu. Eta, azken afarian, hortaz aparte, afari asko egiten zituen Jesusek, bere ikasleekin, bestelako jendeekin, bai farisearrak, baita zergalariak, pekatari konsideratuak, santu konsideratuak, denekin afaltzen daizuen Jesusek. Baina, azken afarian, nahi izan zuen, berak pertsonalki, halako keinu sakona burutzea, bere ikasleen hankak garbitzearena. Garaiakako estiloak da jendean sandaliak biltzen zen, gaur egun ere tokiaretan, leku beroetan hala izaten da. Hankak erdibistan eta gidean hausa egotearekin beti hankak zikinak ukitzen zituzten eta orain ere hala izaten da. Orduan etxe batera aiatzean edo afari bat egiteko aurreneko gauza hankak garbitzea izaten da halako ongi etorria edo harrera onaren adierazle. Eta Jesusek bere ikaslei pertsonalki hankak garbitu nahi izan zizkien. Erakutsiz, Elizan kristautasunean halako kargu berezi bat edukitzen duenak, baita gizartean ere gure mentalitatetik ez duela erabili behar besteen gainetik jartzeko, besteak hankazpian edukitzeko, bere burua importanteago sentitzen duelako, baizik eta beste zerbitzurako. Horixe da, Jesusen horretu nahi diguna, ulertarazi nahi diguna, kristautasunak eskatzen digula besteen alde jokatzen saiatzea, eta besteak zerbitzatzea. Horregatik berak esan zuen maixu eta jaun esaten didazuen, eta ongi hala naiz eta hanik zuen oinak garbitu bali badizkizuen, zuek ere elkar gauza bera egin. Eta gero jakina, azken afarian, gauzaren printzipalena, Jesusen bere bihotzeko oparinik handiena utzi nahi izan zigun. Hil aurretik, azkeneko momentuan, Jesusek eukaristia, meza santua, bere gorputz gure janari eta erari utzi nahi izan zizkigun. Eta guk, oain, ospatzen ditugu, igandero, egunero, berak utzitako misterio sakon hauek. Gure espiritua janaritzen, elikatzen, indartzen dituen misterio santua. Eskatzen dugu, gaurko egun honek, balia dakigula eukaristia estimatzeko. Eta eukaristiarekin batera, berak alana izan zuen elkar maitasuna. Horixe da, Jesusek garbi utzi nahi izan zeguna. Bere agindu berria, bere agindu nagusia emanez. Elkar maita dezazuela, nik maite izan zaituztela bezala. Eta oain, ohitura den bezala gaur egunez, monagiluen hankak garbituko ditut. Apostoluak izango balira bezala, eta ni Jesus izango balira bezala. Jarri pixka egin izango.
eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoikoa guztidun beti ere horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eraudeko egiazko eta betikoa baiz, behin betiko eskaintza berria jarri nahiez, bere burua eskaini zizun opari salbagarri, eta guri agindu zigun opari hau bere oroigarri eskaintzeko. Horrela, guretzat eskainitako gorputza jatean indarrez betetzen gera, eta guretzat isurritako odola edatean gure pekatuetatik garbitzen. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abestu diogu. Bere eta jakoiko algoztidun horrengana zuri
sinismenaren misterioa. Horregatik jauna gogoratuz, guk zure zerbitzariok eta zure herri santu honek, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren ekaldi doatsua, hien artetik piztea eta zeruratzen miragarria, eskaintzen dizugu zuri jangoiko handi horri, zuk emandako doaietatik, opari garbia, opari santua, opari errugabea, betiko biziaren hori santua eta betiko zorionaren kaliza. Harritzazu begion eta argiz, hala hartu zenituen Abel zure zerbitzari zintzoaren doaiak, eta Abraham gure aitaren oparia, eta Melkisedek zure apaiz nagusiaren eskaintza santu eta errugabea. Apalki eskatzen dizugu jangoiko bal guztiduna, zure aineru santuak eraman ditzala zeruko aldarera, jaun handi horren aurrera, aldare honetatik zure semearen gorputz odol santuak hartzen ditugu guztiok, zeruko ondasunez eta graziaz bete gaitezen. Gogoan izan jauna, sinismenean, sinistearen ezaugarriarekin joan eta orain pakezko lotan diren zure seme alabak. Hauei eta Kristorengan atxeden duten guztiei eman jauna zeruan pakoza, argia eta pakea. Iguzu leku zure apostolu eta martiri santuen artean Juan Bataiatzailea, Esteban, Matias eta Bernabe, eta zure santu guztien artean, iguzu ez guk mereziari begiratuz, zu barkatzaile zeralako baizik. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen bitartez jauna, beti gauza hon guztiak egiten dituzu, santutzen, biziarazten, bereikatzen eta guri ematen. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aita jangoiko guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, oso eta gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, hildur gabe esan dezagun. Gure aita zerura zerana, santu izateri zure izenan, eto beri zure errenua, egin beri zure aia zerua bezala horrein garen, emain zure horretako dogia, arkatu bezorak, guk ere bezorrei martxatzen dien ezkero, eta ez dutetan diraman, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emain duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esanada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizarik pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti
Egin dezagun otoitz. Jaiko ahal guztiduna. Hemen ospatu dugu zure semearen afarian berriztatu gaituzu. Egizu, egunen batez, haren errimuko mailan ase gaitezela. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta, kulturaren bezala, sakramentu santua adoratuz, emango diogu bukaera gaurko ospakizunari. Angeliqua gloriosi. Biharko ospakizuna, atxaldeko